Agustin. Arratsaldeon. Arrastion. Arrastion. Zer moduz? Amen. Ondo? Irrati, gaz. Irrati entzuten? Irrati entzuten. Bai. Irrati, bueno, hemen asko ikusten ditugu. Hau oso zarra, ez da? Zarra, bai, 1918 ingurukoa da. Gerra aurreko irratik, ez da? Bai. Oia. Frantsesa da. Bueno, Agustin, honea sartu eta hemen irrati mordu daude. Zema dauzkazu, gutxi gora bera? Hemen dauz, 150 pizen giru dauz. Apurko bera, 150 edo 155, hor bueltan hongo dire. Zu nola zasi zinen, zure afizio honekin? Ba, etxeko irrati gorde, eta, bueno, apurute, beti zenaz apurute, gauzek gordetan, da, afizio, eta gero, bueno, euki, gorde, eta gero lantzen bat, 6 edo 7 eukin zenen Andreak esan zazten, ez da bela lekurik geotzean, da geozek arteko. Oin 300 edo geodekoaz. Ze gordeta dago beste almazen bat. Beste almazen baten, hemen daude politienak edo? Bai, hemen dauz signifikatibonak edo apurruete neuri gehien gustatzen daztezenak. Eta zer dituzu? Zeuk erosi edo ekarri edo jendeak eman egiten dizkizu? Ez, eman inok ez da egiten. Geuzdan, gitxi. Lantzean bat bai, baina asko ez. Lantzean bat mondoztea, baina beste bi edo 3 izen ezik danak erosi. Bulta bat emango dugu? A ber, bai. Hau da lehenengo etorzan irrati, hori da... Habek altagoza eta barruan dugu. Bai, honek barruan dugu, altagoza. Horretik antxineko irrati bajua bat ire, lehenauko irrati bajua bat ire altagozan zeragatik. Honek huekudek, hemen. Altagozan entzat. Altagozan huekudek, hemen. Ze karai buruz egitze egiten, hau? Ze epokakoa? Bai. 1930 ingurukoa, 1930 ingurukoa. Txikitan da irrati asko entzuten zenuten? Zu mugi errazea? Bai, hortik datorkizu afizioa edo? Ez dakizea egik. Irratiri afizioa nik uste dut zala hor transizio horrean egoten zan, irrati egik entzuten zan honek Radio Euskadi, Independiente, Radio Pirineica, Radio Paris... Radio Paris, behauna. Horrek esateuden emeko Euskal Herriko errealitatea hemen zer pasten zan. Hemendik kanpo ematen zuten irrati hori. Bai. Horrek frantzin da egoten ziren. Orduan, iten gendun, apurete belarri ebini eta entzun, apurete meko nortzuko ziren preso, horrek eusek entzuten ziren hemen, 1960 eta 10-15 artean. Artean esan debekatute egoten ziren horrek emisorak, eta honek hemen dauzen honetariko tipoko irratigaz, horregaz entzuten gendun. 300 irrati baino gehiago Agustinek batutakoak. Eta harrigarriena da, ez direla objektu soilak, guztiak bere historio koskorra dute, eta haietako bakoitzak bere sekretuak gordetzen ditu. Esango dute bai, berriro ere, irratiak magia berezia duela. Agustin, ikuste duguna da, ez dazkazule irratiak bakarrik. Bai, bueno, gramofono. Honek apurbete ja koleziotik kanpora, honek ja neuri gustatzen daztezen gauzuet dire, honek gramofonoak, gero dugu hemen beste zera bere bai, fonografo bere bai. Fonografoa zer ditzen? Fonografoa da... Fonografoa da, bai. Eta hori ikusten daunez, Jesus. Kuerde emandea darla, dijo? Bai, kuerde emandea. Eta barruan zer dauka? Barruan deko beran makineri, Eta gero, abesti bat edo beste entzuteko? Bai, bueno, hori ikusko. Inglesez, ez da?
nahi burua etorkit gerra garaiko, bigarren gerra mundialeko abestiak eta... Hau bigarrena baino... Lehenago ere bai. Lehenago, bai. Oso azkar dihua, ez da? Bai, ez da golan da, Rodillo bat abesti bakoitzeko, ez da? Agustin, hori zer genduk, Hori da beste bat, hori da gramofono. Fonografo, gramofono, ez da? Gramofono, bai. Hau Bere diskoarekin. Beran diskoa. Kuerda eman. Kuerda eman. Eta hemendeko horrotza. Bai. Besteko, hau ez da elektriko, ez behar, neteko horrotza eta gero hemendeko repetidor bat mikaskoa. Sonido digitalarekin ez, baina... Ez. Oso traste, bozgorailu polita, altaboza, Bai. Agustin, musika kaxa bat, ez da? Bai. Haure bere diskoakin, be bai? Bai. Honek bere 1 urte baino gehiago dagoz. 1 urte baino gehiago, Bai. Eta disko hau zen materialezkoa da? Urre kolorezko Galtzaiduzkoa, ez pintata dago, barnizantzeko bateko, bai hau galtzaidu azero da. Hau metala azkenen, ez da? Bai. Bere notakin, hogei bat nota izango. Zino egin beran nota egin. Kuerda eman. Kuerda eman, eta... Musika hau da Tio Biboetako musika, Antzekoa. Zarrakazu, zera bakarra? Disko bakarra? Ez, hogei disko dago metalik. Hau txikiei jartzen diezu? Zein. Ume txikiei da, holako musikak eta gauzak? Ume txiki, beste musika batzuk. Bai, ez da? Ikastolako musika egiten da. Oso ondo, Agustin. Bai. Eskerrik asko. Venga, ba. Zure tokitxo hau, Bai. Irikitzatik, ateak irikitzatik, Bai. eta ondo gorde, Bai. Hemen txakurzarren bat edo, alarma bat edo jarri. Eskupetea. Bai, eta guardia. Bai, ez, gorde onduz. Lagunok, 21. mendean gaude, teknologia aurreratu, errobot, androide aplikazio oso moderno eta nahi den guztia egiten den garaian. Ni munduko eskor horretan galdu egiten naiz. Eta zer da, oraindik gizakiak asmatu ez duena, denboraren makina bat. Ara hemen, zer topatu dugun Agustinen txoko honetan. Denboraren makina bat da, egurrezko organilo bat hain zuzen ere. 1850ekoa da makina, baina funtzionamendua oso erresa da. Eskuko trepeta honi eragin, begiak itxi eta musika aztearekin batera nahi dugun lekura eta nahi dugun tokira joan gaitezke. Esaterako, 1984ko udara. Iluntzea da eta hartazoroetan barrena gabiltza gure amazena eta bio. Benetan, makina kategorikoa da. Orain beste gauza bat ere eskatzen du, zaharra baita, irudimena. Irudimenari egoa jartzea.